Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Divertimentua izena jarri diogu, Añorgan libertimentuaren ereduan martxan jarri dugun inauteriari. Karazialdean eta Benafarroan eta Xuberoan egiten dian artedramaren bueltan egiten dian inauteriak eredu moduan hartu ditugu. Eta helburetako ondo pasatzea edo divertitzea denez, Gipuzkerara ekarri dugu. Lurra bugara, lurra zuzara, eze hortzin gure lurra. Lurra izparedan, lurra bugara, lurra zuzara, kubai gara lurra bera. Esan hizkuntza aldetik Gipuzkerara ekarri dugu, nolabait lurraldean kokatzeko, baina... Añorgara goaz, herri inauterien inguruko podcast honetako 3. atalean. Libertimenduen eredutik abiatuta, bertan dituzten osagaien neurrira moldatutako inauteri eredua garatu dute bertan. Beñat Gaztelumendi eta Gari Otamendi izan dira ekimenaren sustatzaileak. Azken honekin, aztertu ditugu Añorgako divertimenduaren oinarriak. Noiz hasi zineten, hau antolatzen? 2022an egin genuen lehenengoa, 3 edizio edo egin ditugu, eta antolatzen hasi ginen nahia edo desira edo bageneukan aurretik, baina Añorgako kultur eta kirol elkartearen mendeurrena tokatzen zen urtean, 2022an lantalde bat osatu genuen mendeurreneko ekitaldiak antolatzeko, eta hor saiatu ginen ekitaldi hutsetik harago epe luzera egin dituen ekimenak martxan jartzen, alegia etzedila izan ospakizun huts bat, baizik eta hausnarketa momentu bat, eta auzoaren komunitatea bizirik mantentzeko garrantzitsuak edo eraginkorrak ziren ekimenak martxan jartzeko aitzaki bat izatea nahi genuen mendeurrena. Eta alde hortatik, batez ere Beñat Gaztelumendik eta biok, zerbez artean genuen olako desira bat eta zergatik ezin inbiria bat ere beste herriak ikusita genuen inauteriakin, utxune sumatze genuen, bai Donostia aldean eta bai auzoan bertan kalendario aldetik, eta ikusita bai Benafarroan eta beste zenbait tokitan eta bereziki oso lagun eta gertuko ditugun Iruñeko lagunekin, haiei funtzionatzen ziren eredu bat zara, esan genuen zergatik ez guk ere gurera ekarri ez. Badaude formula esate dudanean, badaude tradizioan komunitatea ehuntzeko eta erritualen bidez saretzeko adierazpide asko, eta horietako bat dudarik gabe inauteria da. Antxon Lukuke Libertitzea ze liburuan ondo deskribatu zuen moduan, artedramarren barruan badaude herri adierazpide moduan dantza, antzerkia, kantua, bertsoa, eta horiek guztiak auzoan baditugu, bagenitun. Dantza taldeak aurki egingo du mende bat, eta auzoaren nortasunaren referente potentea da, bertsoa zer esan, eskola bat bada, eta Gaztelumentarrak, Azpiroz eta beste bat, badakit beste herritan ere biltzen diala, entzuten badiate barkatuko diate, baina hemen badago saltsa hori, antzerkian, uztailan festetan urte askotan eta belaunaldi askotan egon da ohitura satira estiloan antzerki bat egiteko ohitura, herri antzerki bat, eta kantua, Euskal Herrian bera di joan arren, kantuan eta ibiltzen gara. Orduan, esan dezagun, osagaiak bagenitula, eta osagai horiek kozinatzeko eredua ere bai. Orduan, pentsatu genuen gaina pandemiaren ondoren sozialki hain ahulduta zeuden komunitate txikiak, kasu honetan gurea,
bizi berritzeko momentua proposa zela, eta orduan 2021ko udazkenean hasi ginen nolabait ezteko piezaka montatzen. Hitz egin auzoko eragileekin, ni dantzaria izanik dantza taldean dantzak martxan jartzen hasi ginen, eta gero pixkanaka zatiak gehitzen joan ginen. Antzerkia eta antzerkiko gidoiak osatzen, auzotarrekin, nolako sareka da ditzen diogu, ez? Zerbeza, kafe eta biberoi artean, jendeak nintzen, konbentzitu, ondo pasako dutela esan, eta pixkanaka divertimentua izan dan hori osatzen hasi ginen. Bazegoen aurretik beste inauteririk edo, auzoan? Guk dakigula ez, nik asko kezkatzen haute diskursoa adanistek, orduan izango zan zehozer, noizbait, egia da baita ere, Añorga ez dela auzo historikoki zarra, fabrikan altzoan sortu zanoen dela 150 bat urte, eta horri igual erresagoa da jakitea testigantzak begiratu da, bazan edo ez festarik edo egitezan, betikoa galdetzen hasiezko ateratzen dira rebitxak, baina guk dakigula ez, etzan inauteritan presiso ezer egiten. Bueno, eta konta eguzu, divertimendua bera, gero nola den? Alegia aipatu dituzu, pixka bat osagaiak, zein diren, osagai horiekin osatzen da, erreferentziak ere aipatu dituzu, Añorgako kasuan nola lekutzen da, zehazki nola izaten da? Bai hori da, hasieratik nahiko garbi izan genuen, bazegola hori da, egitura eta personaia arketipiko batzuk zaudela, alde hortatik, ni argiako dantzaria izanik gaztean nintzenetik, Juan Antonio Urbeltzeke inauteriei buruz formulatu ditune teoriak, plagaren, izurtuaren inguruan, nahiko maskatuta genezkan, baina horrek irikitzen dugu sormenerako mundu simboliko izugarri aberatsa, ez da? Orduan, esan du, genuen eredu bat, nun badiren dantzariak, xuriak, esango nolabait ordena aplikatzen dutenak, ordena irudikatzen dutenak, gero beltzak, zomorroak, zirtzilak, beti hori, esan duan satira hori betetzen dutenak, bertsolariak, kronistak edo kontalariak, baina hori guztian nolabait egin dugu kokatu Añorgan eta Donosti alde hortatik, esan dezagun kapaka osatzen joan garela, ezta. Musikak esaterako, hautatu genituen, Donostian neguko festen eta inauterien inguruan dauden melodiak, gehienak edo denak oso ezagunak, bertako entzat, hori ere Urbeltzik hasi genean, oso importantea da, epe luzerako bokazio edo tradizio bat martxan jartzen duzunean, lehen ikustaletik herritarrek bere sentitzea edo bere sentitzen hastea. Orduan elementu batzuk bai izan behar dira, edo elementu asko bai izan behar dira, lehenengo ikustaldean rekonozibleak, eta hor papel fundamentala jokatzen du musikak. Orduan, musikak hautatuta, bai kalderero, bai danborradako eta hartzaitainuetako doinu batzuk hautatuta, horien gainean montatu genituen dantzarientzat, dantza batzuk, trokeo dantzak esaten erramientekin, jokoan egiten diran dantzak. Era berean, haientzako jantzi bat prestatu genuen, gehienak erabiltzen dute aurpegia tapatua, bai dantzariek eta bai gainerako mozorro eta zomorroek, eta orduan hori dantzak osatzen hasi ginen, batetik goizean egiten dugun eskerako, baina batez ere eguardean egiten dugun saio nagusirako. Hori izango litzateke, libertimentuaren eredua, hasieran puskabiltze bat, edo eskea auzoan zehar, eta gero bazkaldu horretik gure kasuan, nolako representazio nagusi bat, eta hor tartekatzen dira dantza, eta antzerkian, hasi ginen bi personairen bueltan antolatu ditugu zirtzilak. Guk zirtzilitza erabiltzen dugu, hori plagiatuta zuzenean, eta bai pentsatu genuen, izan behar zirela inauteritan oso arketipikoa diren bi irudi, bat
nolabait esateko gaiztuetan gaiztuena, guk Giri izena jarri genion, eta gaina oso kuriosoa izan zen nola izena nondik etorri zen, bainat eta jok Antxon Lukurekin elkartu ginean egun batean, pixkate genukan idea adirazita bere jakintza, idea eta zea guztiak transmititzeko, eta bueltakoan izena eta Giri, eta askok ez dakiten arren jatorri euskalduna daukan izena da, Giri, karlistaetatik dator, giristino hitzetik dator, eta gerora gelditudan Giri hitz hori euskeratik dator. Orduan, irututzeun erabate aproposa mehatxuaren idea irudikatzen duen persona horrek izen hori eukitza, ez momentu honetan, Añorgatarrak izanik ere Donostian bizi gerala esango dugu, Donostiatik 2 pausotara, eta Giri hitzak pisu oso espezifiko eta sakona dauka gure artean, eta ondo irudikatzen du esan dezagun izurria edo mehatxua, ez, kanpotar horrek dakarren mehatxu hori, ez, ondo irudikatzen duela. Eta orduan, bera egiten izango da, edo urtero izango da, gaiztakeria handienak egiten dituena herrian, ez. Alderaketa bat egitaldea, pitxu izan daitekena maskaraetan. Hori da gure helburua. Eta Giri eta bere kuadrilaren bueltan antzerkia antolatu genuen. Eta egiten dugu urtero. Eta oso interesgarria izaten da, azken batean aitzakia da auzoan gertatzen denari buruz hitz egiteko, auzoan kezkatzen gaituzten kontuei buruz hitz egiteko, hausnartzeko, aldela humoretik eta aldela kritikatik, humorez bai, baina bueltak emateko gai ez da. Eta, egin ditugu azkeneko irurtean zenbait, broma. Eta beste personaia nagusia esan zen. Eta epaiketa egiten zaio? Bai, hori da. Giri bukaeran 3. dantzan, eta 3. dantza egiten dugu Goizuetako zagidantzaren melodiarekin, gero hitz egingo dugu horri buruz. Giri atxilotu eta epaitu egiten dugu. Hor niretzat beste parte bate interesantea izan da, saiatu gerala divertimentuan auzoko belaunaldi asko implikatzen. Askotan, azken boladan asko aipatzen dituzte, Iruinkokoa edo Garazikoa edo, eta iruditzen bakoitzak badula problematika espezifikoa. Ez da, Iruinan nabarmen euskera daukate jomugan, guk esango dugu ustez ez, naiz eta horri buruz luze hitz egin daiteke, baina gure kasuan Donostia bezalako hiri batean, herri izaeradun, auzo txiki batean, belaunaldien arteko kohesioa oso importantea da. Auzo txikia gea, eta edozein momentutan jango gaitu hiriak, eta hori gaina atera da urtero antzerkietan, eta orduan belaunaldien arteko transmisio hori oso importantea da. Horregatik aukeratzen dugu epaile lanak egiteko, auzoan ja adinean gora dagoen pertsona, nolaitezeko referentzialtasuna irudikatuko duen pertsona bat. Ez Giri atxilotu, eramaten dugu epailearen aurrera, bere karguak irakurtzen zaizkio eta ajustiziatu eta plazan erre egiten dugu. Hori suaren bai da oso simbolikoa inauterian, suarekin amaitzen dian festa eta inauteri pila daude Euskal Herrian bertan, Mielotxin erretzen dute, Markitos erretzen dute Zalduendon, eta beste hainbat tokitan, eta pentsatu genuen olako bukaera bat aproposa zala, eta gero suaren bueltan kantatu egiten dugu, urtero Depauesen Dirty Old Town euskeratuta kantatzen dugu. Beñat Gaztelumendik egintzunea Añorgako olako deskribapen oso eder bat, eta pentsatu genuen ja gurea zan kantu bat gure hitzekin kantatzea. Karguak aipatu duzu, karguak izango dira, suposatzeot urte horretan auzoan izan diren arazo eta gaiztakeri edo zuentzako problematikoak diren gai nagusiak, ez? Bai, hori da, horrelako dekalogo bat idatzi genuen. Egia da, momentuz, nahiko antzeko mantendu egula karguena,
ez dakit, prezioa ardoaren prezioa eta konsumizioen prezioa garestitzea, elkarteko kuota ez horrentza, hori azkenekoa esaten da, humore puntu batekin. Karguak hori dira eta horrela nahi genuke izatea, irudikatzea benetan, guretzatze suposatzen duen gure izatea eta nortasuna kolokan jar dezaken hori, ez? Eta hori gorpuztea nahi genuke girik. Horre esan barra daukagu, dena oro ez daurre esaten dute, eta guk hain idealizatuta daukagun zuberan oso barneratuta daukate beltzeriaren kautera eta bugamen izaera hori, eta hemen oraindikan kostatzen da, hemen utxune esaten dugunen inauteriaren multan, esan edu inauteri, ez dakit kapitalista hitza erabili, baina pentsatzen dut entzulek ulertuko dutela hori esaten dutenean, inauteri kapitalistaren logika hortatik aldendu eta dena libre dan aro batean sartzea, ez da, orduan dena hankazgora jartzen da, kaotikoa da, dena da libre eta bukaeran kaos hori egin behar da gelditu, ajustiziatu eta horrengo urte arte berriz ere ordenean jarri, ez? Alde hortatik, hori nahi genuke girik irudikatzea. Zain divertimenduaz eten zaitu dalako, beste elementuren bate nabarmendu nahi zen duen, dantzen inguruan, musiken inguruan? Bai, ez kontatzen nintzen neurrian, beste personaje bate pixkate jarri genuna referentziala alkatearena zen, beti dago alkate bat. Gehienek ziurrenik pentsatuko dute Donostiako alkatea dela, baina nahi genuke gehiago boterea irudikatzen duen alkate edozein tokitako alkatea izatea, eta horrekin ere aprobetxatzen ditu antzerkiaren beste parte batean horren inguruko parodiak egiteko, ez? Eta bai nahi nuke aipatu, hori, kurioso izan diteke, baina ez aurten bakarrik, egiten hasi garenetik, auzoaren hiri antolamendua dagoela mahai gainean jarrita, ezta? 250 etxebizitzako proiektu bat dago Añorgatxikin, etxebizitzak bai, hormigoia bai, hori beti mukuru, baina gainerako azpiegitura eta horren inguruko hausnarketa sozialik ez da egiten. Ez bada zeozer euskararen saiatik egin da, baina erat kezkatzen gaitu, eredu industrialen sortutako auzo bat da, horrek ekarri zuen izugarrizko garapen soziala, auzoak bizirik mantentzen ditu egitura eta talde pila bat, baina hori eraberean oso zaurgarri ikusten dugu, orain gaina fabrika ere batean, fabrikako 56 langile ere batean egon dira, eta ez dakigu zer etorrikoan, baina ez da azti oso jakintxo izan behar horrek ze esan nahi duen susmatzeko, ez da? Orduan alde batetik auzoko biztanleria bikoiztuko duen proiektu bat, gero auzoaren izaera sozioekonomikoa irudikatzen duen fabrika epe labur ertainan desagertu, eta gero zer, ez? Horretarako hausnartzeko ere balia behar du divertimentuak, ni behintzat horrela pentsatzen dut. Eta batez ere, eta honi buelta asko ematizkit oso gauza personala da, aldala nostalgiarik gabe, bai. Egia da oso egoera honean sortutako auzoa dela, eta hori du aldea eta ala beharko luketez, proletarioek ezakit jaitzak gaur egun noraino duen zentzua uste dut baietz, baina, joandako garaiak hobeak edo ez izan ziren pentsatuaren nostalgia uste dut orain pixkat guretzat arriskutsua dela eta diversiotik eta benetako nahi batetik eta nolakoa izatea nahi genuken gizarte eta komunitate hori pentsatzetik eta hausnartzetik eraiki behar genukela, bai divertimentua eta bai auzoa. Ez dakite ze ordenetan, baina bai bata bestearekin. Oso garbi esan duzu hasieran, ekimen hau abiatu zenutenean helburua zein zen, auzoaren kohesioa, auzo bizi hori indartzea,
gero horrek, forma hartzen du, referentzia divertimentuaren, libertimentuaren referentzia horrekin, 3 edizio pasa dira, da honeko, 2025ko laugarrena izango da, nola ikusten duzu, alegia hasieran ezarri zen dituzten helburu horietan lagundu du, auspotu du, bizi hori? Nik uste dut, baietz, bintzate, hau ez dakit izan diteken, baina bai, Beñat eta Biokizketan lehenengo urtean gure buruari jarri genuen helburua zen, ondoren egindako festan esaldiak hasi hartzuten datorren urtean. Hau da, dena zegoen hobetzeko, baina auzotarren artean eta ikusi zutenen artean edo parte hartu zutenen artean klik hori egon baldin bazan, alegia datorren urtean egingo da, exito. Horrek esan nahi du, badagola nahia, badagola gogoa, eta orduan aktibo gaudela. Eta bai, hala izan da orduan alde hortatik esango nuke helburua lortu dugula, beste helburu bat bazan esandako horri lotuta festa egun bat eukitzea auzoan neguan, eta 3 edizioetan, 3. edizioan ez dakite 200 piko edo 300 pertsona onginan frontoian bazkaltzen, jende desente ere egontzan ikusten, eta ja jendeak galdetzen du. Urrengo, datorren urtekoa noiz da? Aurten urrengorako bai egin du aldaketa txiki bat inauteritako larumaten izan beharren astebete aurreratu dugu, nahiko berandu tokatu dalako eta Ibaetako Aingeru Guardako erromeriarekin tokatzen dalako, baina bai, esanet, auzotarren iruteria kolektiboan baldin ja sartuta dagoela uste dugu, eta hortik aurrera eozen aldaketa edo ekarpen edo egitea, hori komila artean bigarren mailakoa da. Bai, zure galdera erantzun da, helburua lortuta dago herritarren eta auzoaren kolektiboan, iruteria kolektiboan eta kalendarioan dago. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak finantzatua.